Orozkoko margolarien ordezkari, Jose Arrueren familia idatzitakoa irakurriko du. Arratsaldeon, para empezar con el pregón, Flora Lucía, en representación de los pintores y pintoras de Orozco, leerá las palabras escritas por la familia de José Arrue. Arratsaldeon, Orozkogaz bat egiteko predestinatuta zegoen Jose Arrue. Antonin egunaren espera, jaio zelako, mila sortziehun eta laurogeita bostean. Orozkoga Manolo Bildu zen ezaguna. Ziko zuhar baten bila ari zen. Herri honetakoak zirelako antza genio bizikoak. Apustu bat zuen artean. Ea zezen plaza batean ikutzeko gauza izango ote zen. Zatorra, Ibarrako bidean zegoen landa batean eratzen zuten. Gero, aukerarako saldo zioten, Guillermo Erakinari, Pedro Labarria, Orozkoko alkatearen semeari. Orozko horrela zagutu zuen. Zugaurreko presako etxean, ostatu hartua. Orozkokoa eta Sano ere omen zen, segunda Mendizabal Lotaete gaztea. Ederregia, arekin ez maite nintzeko. Eta Orozkon eskondu ziren, San Antoline erdi-erdia. 1910ko irailaren 3, zapatuan. Eta Orozkon jaioko ziren euren alaba. Orozko beharko erraren bihotza dela esan daiteke. Hemen aurkitu zuelako behar zuen inspirazioa. Eta Orozko da, ari esker, bere ohitura hobekien erretratatuak dituen Euskal Herriko bizituna. Beste inor bezala, Orozko eratu zuen mundu zabaleko bazter guztietatik. Postekoa da beraz, mende luze bat igarota, Ibaiz piztea San Antolinetan Jose Arrueren eta Orozkoren arteko harreman sentimentalura. Oraingoan, betikoa esatearen espero. Eskerrik asko, bihotzez, Orozko herriari eta izendapen hau ahalbidetu duzuen guztio. Zuekiko gure baitasuna, Jose Arrueren lanetan bezala, iraganetik etorkizun mugabera eramanek egurako. Marte zaituzte du. Gora Zeratoria! Gora Orozko! Haupa zuen! Queridos amigos de Orozco, vosotros habéis permanecido siempre en la memoria y en el amor de Blas de Otero, que desde niño, junto a sus primos Francisco, Goyo, Miguel y la pequeña Rosy, vivían en Orozco junto al río, en un jardín de la casa palacio de su abuela, doña Pepita Sagarcínaga. Doña Pepita Sagarcínaga fue la figura maternal que permaneció siempre en su corazón hasta el último suspiro de una vida que acabó inesperadamente al atardecer del 2 de junio de 1979 en Madrid, donde vivía. Acababa de cumplir Blas de Otero 63 años. Oigamos ahora las palabras de Blas, la emoción de este poeta bilbaíno que retiene las lágrimas cuando nombra, solo sus palabras, a Orozco, su patria pequeña, mi verdadero lugar de nacimiento.
Agur, el poema. Comienza así. A ver, escuchad chicos, ya veis que os va a gustar mucho, Porque habla muy bien de Orozco, A ver. Al nacer, lo primero que hicieron fue interpretarme la lengua. Me dieron el cambiazo. Yo provengo del valle de Orozco y del Duranguesado. Tenía perfecto derecho a disponer del idioma de mi gente. El que oía los manzanos y cerezos de la huerta. Protesto. Yo reclamo una letra impagada y sigo traduciendo de mi euskera cada vez que hablo, cada vez que escribo. Devolverme mi herencia. Lo primero que hicieron cuando nací fue robarme la lengua. Luego intenté escribir, hablar en castellano. Pedí la paz. Pedí la paz y provisionalmente me la concedieron en parte. Pedí la palabra y me mutilaron la lengua. Si yo callase, hablarían las piedras.